Txakudrilo ez da talde arrunta. 2023an Iruñan sortua, Solo Txakur eta derren musikarien arteko elkartze artistiko indartsutik sortu zen proiektua da. Talde honek ez du generorik, ez formatu klasikorik. Bere soinuaren kokteleran guztia sartzen dute. Rap, trap, reggaeton, elektronika eta beste hainbat kutsu urbano eta garaikide. Mugarik abena astu. Lehen lan autoekoiztua, Txakudrilo, 7 kantuko bidai soniko bat izan zen. Euskarazko hitzekin, kale kutsuarekin eta soinu gordinez eta mezuz betetako mundu propio batekin. 2024an, Guan izeneko albuna aurkeztu zuten lehen lanaren hildoa jarraituz, baina zabalkune eta indar handigoarekin. Undergroundetik aterata eta euskal estena urbano garaikidean euren tokia sendotuz. Eta 2025an Mixtape berria datorkigu. Zuzenean, oldarkor eta bihurri. Ezin egonari ahotsa jartzen diona. Txakudrilok sistema kritikatzeko indarra, egunerokotasunaren erritmo frenetikoa eta ironiatik edaten duen hizkera dituzte bereizgarri. Ez dira ohiko talde bat, ez dira isilean datorrenak. Autoekoizpena, esperimentazioa eta euskaraz sortzea dira haien autopolitiko eta artistikoa. Estenara oihu propio batekin iritsi dira eta argi dute. Txakudrilo dator eta ez dator isilean. Azken putza zepua, rengara eta dirua da mua, koske egin dugu, guzti dugu barruan, naiz inoiz egin goraka ondorainon hartua. Alere jasoko dute, gustuz ez baina guztiz gure ordaina, eta zainak bihurtuko zaizkia izotz, hau geratuz motz hitzez, baina ez dugu izango lotxik ez, ez dugu izango lotxik, ez dugu izango lotxik ez, ez dugu izango lotxik. Izango lotxik ez. Alere jasako dute, guztuz ez baina guztiz gure gaina, eta zainak bihurtuko zaizkia izotz, aberatuz motzitzez, baina ez du izango lotxik ez, ez. Txakudrilo ez da ohiko talde bat, baina ez dakit, nola sortu zen proiektua eta zergatik izen hori? Patata beroan eretzat, bueno, arratsaldeon. A ber, nola sortu zen proiektua? Egia esan, Ander eta biok laguna gara espaldiko partez, musikaren inguruan ez dakit inoiz ezer egin dugun elkarrekin, irratsaio bat kenduta, musikan ikuste elkarrekin ez dugula inoiz egin. Bai, kontzertu bat. Bueno, bere garaian talde bat geneukan, bai, la banda del patio, genuen oroitzen. Eta, bueno, hori, harremana beti izan dugu, beti lagunak izan gara, eta behin, bueno, berak beti izan du musika egitearen, ez dakit inquietude, ez dakit nolaitzen den hori, eta nik beti ere idatzi dut nahiko, por así decir. Orduan, forma nahiko naturales, behin bere etxera joan nintzen kantu bat grabatzera. Bueno, igual ere atzera jo beharko genuke, eske, jode, vale, a ver, bai. A ber, bagenuen ere orain gure dia den Rusiako tipo batekin. Ez izan genuen Txakudrilo barbetik rap saiakera bat, deitu izan zena Baranda MCs, hor baduzu ere entzuteko. Eta hor izan genuen nik uste gure elkararteko raparen inguruko bintzat lehenengo kontaktua. Eta gerora hori ni ere idazten jarraitzen nuen, berak ere musika egiten jarraitzen zuen, eta behin bere etxera kantu soil bat grabatzera joan ginela, atera ginen hortik 7 kanturekin, más o menos. Osea, lehenengo diska honekin, osorik ez, baina nik uste atera genuela, behintzat, estrukturaia dena gara diska etzen osorik, baina orduan horrela zuertatu zen. Bai, Ander? Bai, hola izan zen, gau magiko hori, ez ditugu magikoa, joaten ginen etxera beste kontu batekin, eta batean sortu zen movida hau, 6 abesti, eta esan genuen, egin dezakegu zerbait, ez polita, beti neukan hor raparen inguruan euskaraz egiteko eta beti faltan somatu izan dugulako. Eta hori izan zen pixka bat, pues, txispazoa proiektu hau azteko, pretentsio handirik gabe eta etorkizun argirik gabe, ez? Baina, bueno, musika egitearen grina eta... Bai, izan zen, hori bez. Gaboretan suertatu zena, bintzat, hori izteko. Osea, ez talde bat egiteko, ez ezer egiteko, bintzat, bueno, hau dugu, guazen hau ongi grabatzera eta gero ikusiko dugu zer datorren. Eta, bueno, izenaren kontua pixka bat pedrada. A ber, ez dakidak izuen, baina Iruñean, normalean, abenduaren 31an, denok mozorratzen gara. Orduan, orain dela urte pila, ostia, ikusi nuen argazki bat, zela, krokodiloz mozorratutako txakur bat. Eta kuadrian proposatu nuen, txatxon, guazen joatera krokodiloz mozorratutako txakurraz. Eta ez. Orduan, gerora honetan,
ba hori, izketan ja lana geneukala, ba, izen bat jarri beharko diogu, eta handerri argazkia bidali nion, eta esan nion, a ber, igual da Kriston Pedrada, baina Txakurdilo igual izan daiteke, eta guai, ez? A ber, egia esan da, pues hori, eta pizka metafora hor dago, eta ez, krokodiloz mozorratutako txakurra, pizka nire pedala ulertzen du baita, hola heltzen ginela musika esparru honetara, raparen mundura, pizka dela egoz jositako, eta gu ba horrela aurkeztu ginen, ez dakit, era natural batez, eta bueno, jendeari gustatu zaio, eta irudia da guzti, ez? A ver, eske jendeari gustatu zaio gehiago izena eta irudia musika baino. Osea, gero, ba, gaur egungo distopia horretako bati eskatu genion irudi bat, irudia sortu zigun dela super muchachada nui, eta nik uste jendeari gustatu zaiola, hori, pila... Osea, eske ematen du, nazka, pena eta samurtasun puntu baten arteko nazketa, orduan jendearen bihotzera doa zuzenean. Eta horrela hasi ginen, orain ez dakit donga den. Baina, bueno, izena hortik dator, eta hori, berez proiektua, pues, gau horretan, forma oso naturalez sortu zen. Ez genukan inolako ideiarik ez ezer, eta hobeto. Osea, askotan gauzak egiteko gogoa edo naia baduzu, igual ez ateratzen. Orduan, natural aterazkero, aritik bota, eta hemen gaude orain zuekin. Ikusten da ez, bilagun arteko elkarlana dela hau, ez dakit zein harremana duzue elkarren artean musikatik haratago? Jode, ba, musikatik haratago dugu ere Kriston harremana egia esan. A ber, esan bezala, bere garaian, musika elkarrekin egin aurretik irratsaio bat izan genuen Iruñeko Eguzki irratian, baina horren aurretik ere, a ber, ni bere anaiaren kuadriakoa naiz, baina harreman gehiago daukat berarekin, bere anaiarekin baino orain, egunerokotasunean ikusten gara, pues, egunero ez, orain zu justo horira herrian zade bizitzen, baina bestela, joen justo proiektua sortu zen momentuan, ginela egunero ez bazen, bi egunetan behin, behintzat elkarrekin ginen, baina hori, pues, txinoan afaltzen, tabernan pote bat hartzen, ez bakarrik musikaren inguruan bueltak ematen, ez? Osa, berez, Txakurdilo, osa, bai izan dugula beti grina musika, errap munduan musika egiteko eta, baino, Txakurdilo ez zegoen pentsatuta, eta ez ginen hor bueltak egin bar dugu proiektu bat, ez dakiz zer, ez. Atera zen horrela, eta gero, pues aurrera, pues, aldugu moduan egiten dugu. De hecho, inoiz, elkarrekin proiektu musikal bat izateko idearen inguruan hitz egin badugu edo denakoa, beti izan da, punkaren inguruan edo rock'n'rollaren inguruan, ze hortik gatoz, bera gitarra jotzen du, nik bajoa jotzen dut, orduan, inoiz ideia izan bali badugu, hori bai igual hitz egin dugula, baina hau, pues hori suertatu zen. Baina, bueno, harremana badugu aparte. Hasieratik argi zenuten generoen arteko nasketa izango zela zuen oinarria? Bai, baina eske oinarria euskara da, orduan gero beste guztia berdin zaigu. Eta ez gara, askotan ere esaten digute, eta zer da rap talde bat? Nik egia esan ez dut esaten rap talde bat garenik. Bueno, orain esan dut igual askotan elkarrizketan, baina etiketa bat jartzearen. Normalean dio dana, da euskeraz errimak edo euskararen itxasorretan igerian gauden talde bat garela erritmo ezberdinen gainean. Ze, badauzkagu kantu pare bat igual rapa direla, baina beste batzuk elektronika kutsu hori dute, naiz eta gero gainetik errimetan aritu, besteren bat igual erregetoi base dauka, osea, da pizka bat zentzu horretan fantasia. Eta orduan, bai, nik uste hori ere adibidez oso naturala izan zen, naiz eta aurretik ez pentsatu, baina niri asko gustatzen zait hori proiektu honetatik, ez gara izten estilo batera, eta horrek ere niri behintzat ematen dit, kriston askatasuna idaztelako orduan, edo abestian sartzerako orduan, edo inkluso ere oxigenatzen zaitu pizka bat, bestela, hiru diska hauek izango balira denak berdinak, segia zen, zertarako, ez? Ez dakit hori da nik pentsatzen duan. Bai, argita garbi. Kontuan ni, orain da urte pilo bat hasi nintzera, musika ekoizten, eta hasi nintzen, hasiera batean elektronika gehiago ekoizten, baina rapaia hasi nintzen berehala, naiz eta igual ez da old school rapa, ez, gure dieiak maite duen moduan, baina bai, orduan, niretzako oso naturala da musika egitea eta etiketarik ez jartzea. Argi daukagu, proiektu orain dela 10 urte, hemen ostia piloa jasoko genituela alde guztietatik. Hori oso argi daukagu, baino, kontestu honetan, horrelako diska bat ongi sartzen da. Eta niretzako ere fantasia da zen musika egitea maite dut, eta estilo ezberdinak jorratzea, eta ez iztea estilo bakar bati, ez? Eta eski gero, joder, nik uste ere gure egunerokotasunean entzuten dugun musika dela oso anitza. Orduan horrek ere egiten du, esan bezala, musika sortzerako orduan edo gero diska bateko izalako orduan,
Ba, bueno, ere, más o menos normala izatea, ze igual etxera bidean entzuten dugu ranchera bat, gero rapa, eta gero batean sartzen da, pues, yo qué sé, Goiena con sus platillos. Orduan hori, guai, eta esan bezala hori, ritmo ezberdinak baino, gure ardatza euskera da. Osea, bere garaian ere, edo badauzkago ere letra gazteleraz eta, baina beste proiektu batzuentzat, edo dena delakoa, eta naiz eta hemen ere, kantu pare bat gazteleraz izan, dira, olerkiak direlako, orduan olerkiak errespetatu izan ditugu bere hizkuntzan, eta ez ditugu euskeratu nahi izan. Baina, printzipioz hori. Eta, bai, aber beste estiloren bat ukitzen dugun urrengo dizkan. Guai egongo zen. Hau, eto pentsatu gabe. Bitan errandu zu ez, euskara, lehenengo abia puntua euskara izan dela, ez dakit euskaraz kantatzea autokontzientzia izan den, eta zer esan nahi duzu entzat? A ber, eske adibidez, bueno, badago rap nahiko euskaraz, baina ni handen uste dut, baina ez dakit, bere garaian Selecta kolektiboa ni markatu ninduen pila. Eta berez da euskaraz entzun dudan lehenengo rap taldea, fijo gongo zela ere, gero bertsoak ere asko gustatu zaizkit beti, orduan beti denik idatzi dut. Eta bai genukala nahiko argi behintzat, honekin hasi ginenean, hori gehien bat, euskaraz egin beharko genuela. Autuz, ze beti hori ere pues, nahiko forma naturalez ateratzen zaigu, ez gara, osea, no nos forzamos, venga, orain egin behar dugu euskaraz, bai edo bai, euskaraz ateratzen ez bada, ez dugu egingo, listo. Baina printzipioz bai dela gure bidea hori. Behintzat txakurrilorekin, gero igual egiten dugu este talde bat, eta etxe egiten dugu, pues, rusieraz, Pablo bezala, baina. Bai. Da oso galdera tipikoa ez, musika munduan eta Euskal Herrian, euskaraz egiten, ez dakit, osea, bai argi geneukala euskaraz egingo genuela, baina guretzako oso naturala baita izan da, niretzat behintzat, euskaraz idaztea. Euskaraz ikasi dugu, beti idatzi dugu euskaraz, osea, nite euskara barruan dauka sartuta idazterako orduan ezin dut, osea, bai idatzi dezaket erderaz eta egin dezaket, baina ez dakit, errazagoa ateratzen zait ideiak euskaraz jorratzea, ez dakit. Eta gero adibidez, gure inguruan, bueno, gero sartuko gara, baina guk etortzen, osea, normalean gauden tabernan, jende pila bat aritzen da raparen inguruan, baina jendeak normalean ez du euskaraz egiten. Eta eurak ere, pues, euskaraz ikasi dute behintzat, pues, que se debe atxerarte gero jaztakit. Orduan, ez dakit, somatzen genuen ere nolabiteko falta hori Iruña, ze denok edo askok dakigu, baina gutxi erabiltzen dugu eta musikan gero eta gutxiago, edo estilo honetan behintzat. Orduan, a ver, tampoco somos aquí nada, baina behintzat autu hori hartu genuen, ez da. Eta txakurrilo euskaraz da, punto. Zerran duzu ez, galdera bat tipikoa dela ez, hemen euskara zergatik, ez? Eta nik uste askotan ere, gure mugak ere ixten ditugula. Koz, imaginatzen dut, ze, ez, erderatzu aldin bazen, akaso zuen mugak haunitzez gehiago irekiko ziren, ez? Eta igual jende haunitzez gehiago entzungo zizuen, ez? Baina, ala, ez? Ikuspuntu horretatik igual ala da, ez? Bai, baina hor ere sartuko gineke nik uste lehen esan dudan gauzan. Zertara guk hau egiten dugu gustatzen zaigulako eta horrela ateratzen zaigulako guretzat. Eta pues, gure inguruko gustatzen bazaie, ongi, hortik kanpora gustatzen bada, guai. Guk ez dugu sortu produktu bat jendeari gustatzeko premia horrekin. Jendeari gustatzen ez bazaio, pues oye, besta, entzun beste gauza bat, ez dago arazorik. De hecho, atera genituenean lehenengo 3 kantak, tabernara heldu eta jaso behar genituen Kriston Farra, porque reggaeton, que orain zer zarete, tal, y no, orain zer gara. Eta zuk, eta minaz josia, pero, ¿qué me estás contando, hombre? Orduan, galdu dutaria, baina bai. Zen galdera? Ez, ari nizuen, zerraten nizuen haunitzetan, zerran duzu. Bale, mugak iztearen. Mugak, Bai, a ber, eta ni hau da, pentsatzen dudan kontu bat, nik uste muga, osea, musika munduan euskara eraman zaituela urrunago, hemendik erderaz eginda baino, erderaz dauzkazulako milaka aukera, eta euskeraz zenbat daude, osea, ez dakit, niretzako da, osea, daukagun balorea, egun maite dugu euskera, eta listo, eta euskaraz egin dugu zerratik, pues maite dugulako euskera, eta natura ez dakit, ez? Bai, a ber, eta gero askotan, koño, mugak dauzkago guk. Ze hori, gure ez da produktu komertzial bat, orduan, produktu komertzial bat egiten baduzu, pues, de hecho, egizu txinos edo indios, ze indian bizi da munduko jende gehien. Orduan, mugak dauzkago guk buruan. Jode, egon ginen, orain dela gutxi, Pirinioetatik iparraldera jotzen. Orduan, ja, mugak pasa ditu, bintzat, haienak. Haienak bai, gureak ez, tio. Bueno, a ver, Pirinioak son una putada, digo, eta jaitxe, baina. Baina, hori, mugak da buruan. Bateko aldaketak, bideo joko kutsua, ironia, zuen kantuetan badago kaosa kontrolatua. Eta ez dakit, asmoz egiten duzue hori dena?
A ber, benetan, eta hau esango dut, jendeak, bueno, ikustu duen jendea ulertzeko, ez dugu deus pentsatzen. Osea, ez dago deus pentsatuta, ez dago atzean, pues hori, ez produktu komertziala izango balitz moduan, prestatu behar dugu, ez, osea, berez, bigarren diska, grabatu genuen eta genuen, pum, torri, diska. Jendea gengo zuen, lau hilabetetan, zabaldu bideoklip bat, bestea, ez dakiz zer orain hau, ez gaude musikan hori egiteko, musika egitea maite dugu, eta musika igotzen dugu, eta listo. A ber, eta gero ere nik uste magia hori sortzen dela, ez dugunez ezer horren pentsatua, dira dena pedradak, orduan egon batetik bestera, eta ateratzen baditugu bideojoko bat izango balira, venga bat, tira. Eta orduan Enekoren laguntzarekin eta Aialaren laguntzarekin egon batetik bestera sortu zituzten. 7, 8, bederatzi, ez dakizen bat bideo horiek. Eta gero kaosa, kontrolatuta, baina, bueno, hori mugak gu jartzen ditugulako. Baina nahiko kaotik, ni behintzat idazteko modua badaki dela pizka bat pedrada. Baina, bueno, eske hori da gure funtsa, ere? Ez? Bai, baina, eske, egia esan, osea, menik guzti duzuen diskak, osea, izan dira, pentsatu gabe, pum, banga, diska, pum, diska, ez dagoen, orain landuko dugu, sartuko dugu abesti bat, hau, ez, garaiak egin bar dugulako trap bat, ez, tio, egiten du instrumentala, elkartzen ditugu hitzekin, eta gustatzen zaio jendari, ongi, eta bestera, eskegu gozatzen dugu, ez dago besterik. Baina, bueno, kaosa maite dugu, ere aitortu beharra dago. Bukatzeko neko kaotikoa gara. Baina ez gara kaotiko. Zuen letrak ez dira mezuleunak, kritika soziala, humorea eta sarkasmoan hasten dituzue. Zer kontatu nahi duzue? Edo badakizu ez kontatu nahi duzuen? Ez dakigu zer kontatu nahi dugun. Bueno, nik ez dakit zer kontatu nahi dudan. Nik botatzen dudana da munduan nire begietatik nola ikusten dudan. Eta nire egunerokotasuna edo barrotik mugitzen zaituen hori. Osea, ez dugu egiten ere ez da de, venga, orain egingo dugu bat HTaren kontra, edo ez dakit ze gaiaren inguruan. Ez, normalean ateratzen da. Inkluso igual, kanturen batean nik hitz egiten dut gai baten inguruan, más menos, eta justo Ander sartzen da, eta botatzen du beste movida bat, bere pedrada delako. Baina ni hori, normalean nik uste egiten dudana dela, nire begietatik munduan nola ikusten dudan, alik eta oberen deskribatu, edo behintzat nire erdi kritika hori bota. Kritika edo, askotan kritika bana edo txarra, baina, bueno, iritzia behintzat bai. Bai, nik uste azkenean, idazteko eta, mucho artista ez, baina, nik idazten dut, erlajatzen nagoelako, eta ez nago pentsatzen zeri buruz idatziko dudan. Baina, pues igual unai bota dit bere partea, eta, bueno, pues, segun ze inspiratzen duen ez, sartuko nez. Bai, hori askotan ere. Baina, igual referentzia hartuko dut, baina ez dugu ez mezu konkretu bat, igual abesti konkreturen batean, igual izan daiteke ez dakit, baina normalean da nahiko librea. Bai. Osa, igual, 1000 tema egon daitezke abesti berbera batean, ez dakit, ez da. Normalean nola egiten duzu lan? Ez que ez dugu lanik egiten, osa, ez dakit. Ez dakit, erran duzu ez, CD hauak ateratzeko, ez, egin eta ateratzen zenituztela. Vale. Baina atzetik. Normalean ni musika egiten dut, musika asko egiten dut, musika asko bilatzen dut nahi di. Ez dakit zenbat entzuten duen bilatzen dut eratik. Asko. Baina, pues jo que sé, igual, hostia, egin dut bestia, venga, ba. Eta, es que ez dakit nola egiten dugu musika, baina egiten dugu, ez? Bai, a ber, gero islatzen den bezala nahiko kaotikoa gara ere lan egitelak orduan. Orduan, normalean, nik idazten dut, nire etxean edo nire pedrada nire tokian, Ander musika ere koizten du bere aldetik. Eta gero, hori, edo elkarrekin amankomunean jartzen dugu bidaltzen dudalako zerbait edo berak niri, edo, eske berez, diskak suertatu dira biak erdin izan dela bere etxean edo lokalean geratu, eta en plan, badut, parrafoa, a ber ze onda, jarri base bate, hau ez, a ber, jarri beste bat, venga, honetan ongi sartzen da. Gero aparte, ostia, base hau ere oso guai, hau igual erabili beharko genuke, pum. Eta orduan horrela. Gero ere, azken aldiotan egiten ari duguna, eta hori gustatzen zait asko, lan egiteko modu bezala, da, geratu, inolako letrari gabe, edo igual pentsatuta zerbait, baina ez kanta osorik idatzita, geratzen gara, Anderren, hori esan duen katxo biblioteka horretan, bilatzen dugu kanturen bat edo, venga, honen gainean. Eta, pues jo que se, zenbat idatziko dugu, 16 bakoitzak, hala, pues, hemendik ordu erdira, etxutzen gara 16rekin. Orduan, idazten dugu momentuan eta grabatzen dugu kanta. Horrela, gero itxen dugu, baina orain aterako dugun diska bat sortu dugu Anderren herrian, eta niri egia zen lan egiteko modu hori gustatzen zait. Gero ere, lehengora itzulita, da putada bat, ez dugunez jartzen
igual gai finkorik edo nundik bota, pues, ni hitz egin dezaket Ibaien inguruan, eta Ander hitz egin dezake 82ko partido baten inguruan, baina, bueno. Bai, esan nahi nuena hori da, ni bai daukadala gogoak, eta ez dugu oraindik egin, baina bai dela, bai egin ditugula bestiak horrela, esan nahi dute, elkartu, eta idatzi, grabatu, eta jazta, listo, hori da bestia. Baina ja, eta aurrengo dizka, etortzen baldin bada aurrengo dizka, nire pedrada da musika ekoiztea guztion artean. Ze bain, nik ekoitzi dezaket musika eta nahi duz, baina, jode, nik uste guztion artean egiten badugu musika, ja sortu musika baita, ja itzen daitekela, ja, ba. Bai, ze gainera, esan dugun bezala, orain, erosi berri dugu Errusiako ume burusoil bat, Pablo izena duena, eta gure DJ-a da, el niño calvo de Rusia llamado Pablo, eta, orain ere, zuzenekoetan aldatzen da. Ez da bakarrik disparatzea pista, badago tipo bat, pintxatzen duena, egiten du eskuekin magia, orduan, orain ere nik uste, musika sortzelak orduan, kontutan izan marko dugula hori. Igual orain arte, ez da ere koherentzia handirik egon, pues, zegoelako bat, 180 BPM-etan eta beste bat 80etan, orduan igual orain urrengo diskari begira bai, metodologia aldatu beharko genukela, baina bueno, hori ere polita da, osea, esan nahi du behintzat aldatzen goazela, eta ez dakita aurrera batzera, baina nun baitera bai. Orduan guai. Lehen diskoa hautekoztua izan zen, ez dakit nola izan zen prozesura eta zer markatu zuen lan hori? Niretzako kriston ikaspena izan zen, osea, ikasi nuen masteroa bezala. Ze, kontua da guztia egiten dugula, eta kasu honetan, pues, produkzioa, grabaketa, nahasketa eta egiten du ni, orain masterraren kontuakin sartu naiz. Bigarren diska, bueno, berez bi diska hau, lehenengo bi diskak, lehenengoa guztia grabatu genuen gu nahaztuta hori, eta gero eraman genuen masterizatzera Estudios Musikira dela Adrian Vallejo gure, nire lagun maitatua. Handia. Eri da, eta bigarren diska, joan ginen ahotsa grabatzera bai bere estudiora. Erosi zuelako kriston mikrofonoa, eta... El mikro de Beyoncé! Hori da, Beyoncéren mikrofonoarekin grabatu genuen. Orduan bigarren mikrofonoa, diska bai grabatu genuela. Masterizazioa berarekin egiten dugu. Baina beste guztia, eta diska honetan ja ez da hori. Baina beste guztia, guk egin atxan, ez du pizka bat ikasten, haukagun jakipenekin eta, txinaga. Poko a poko. Ez dut ideiarik. Idazten dut besterik ez. Bai, nahiko etxeko guztia, esan nahi dut, bai bigarren diskago grabatu ahotsak estudio profesional batean, baina beste guztia dago grabatu da, edo bajeran, edo txean, edo... Ez que, ostia, gero lehen esan dugunez ere, etortzen garen ez punkaren mundutik, eta ja ez bakarrik hori, etortzen gara, pues, kaletik, inoiz gaztetxerik egon bada gaztetxetik, badugu oso sartua punkaren filosofia hori duituz, orduan, zuk egin ezakezun guztia, egizuzuk, ez duzu zertan, ja ez nahi sartuko ordaindu beharrik edo, baina, bueno, zuk egiteko aukera baduzu, koño, egizu. Orduan, zentzu horretan, bai dugula nahiko filosofia hori de do it yourself, eta aldugun guztia guk ekoizten dugu, guk jateko. Eta gero hori, Adrian Vallejorekin egiten dugu mastera eta guzti hori, baina gure esku dagoen guztia, gure esku egingo dugu. Diseinu hauek ere egin zizkigun lagun batek, bestea bestela guk egin dugu, orain distopiaren mundu hori oso polita da. Ez daukago inoratzean gu gara txakurderilo, eta ez daukago ez da dirurik hor. Azkenan hau da hobi baten antzeko, eta ezin dugu dirutza bat gastatu, ez? Ez dakit. Hau da, ustutzea gure barne zama. Punto. Guretzat da terapia puntu bat, ere. Bai, ez, haunitzetan hitz egiten dutez, bertze elkarrizketetan hitz egin izan dut, haunitzek erraten diatez, ez dela psikologara joatea bezala, baina, beraientzat, ez, terapia moduko bat dela, eta haunitzek erraten dute, ez, nik paper xuri baten aurrean jartzen naizen momentu hori, nik barrenean ditudan gauz guzti horiek ateratzeko momentu horretan, igual bai, erraten zen bai da, terapia, eta igual ez da psikologara joatea, baina bai, budatze ditut hor, igual barrenean gordetan dituen gauzak. Behitu iparraldeko Dei Barroso gatela zuela diska bat, terapia ditzen zen. Bai izan daitekela terapia, nik ez dut horrela ikusten, paper txuri bat eta ez dakit, baino musika maite dugu, ez dakit, aramagu 20 urte inguru musikan. Nabaritzen da, ez? Ordean guretzako da, musika da gure bizitza eta da ustutzeko modu hori, esaten duguna. Bai, azkenean, hori, barrena ustutzearen puntu hori ere, terapeutikoa badaiteke. De hecho, terapia asko dira ere idaztea, behintzat, ez baduzu ahoratzen, behintzat, atera barrutik, eske bestela buruan duzu etaka. Baina, igual terapia ez bakarrik idaztea, baizik eta sortze hori ere... Bai, hori da oso polita. Ez, nik uste, eta nabaritzen da, zuekin orain ezketa nabaritzen da, pasioa jartzen diozuela egiten duzuen horri. Ez dakizu
gau magiko horretan zein gorilada, igual etxera itzultzen goizeko ordu bitan, claro, urrengo gunean lan, ira de, bueno, pero, o sea, que somos Snoop Dogg eta Tupac. Baina, gerora gara txakurrilo, ez? Bai, oso polita. Bai, gero oso zaila da guzti hau, pues, musika, osea, ojala, bakarrik izatea musika egitaren kontua, baina musika dauka bere inguruan beste gauza pilo bat, eta gauza guzti horiek egin behar dira baita, eta hori da pixkat, hau kostatzen zaiguna. Ez, musika izango balitz bakarrik musika egitea, izango genituen hogeita bost disko 2 urtetan, hori seguro, baina musika egite duzu, baina gero ja, prozesu guzti hori ezakiz zer, eta esan dugu moduan, guk egiten dugu guztia orduan, mantxo dijoa. Kalera atera eta kristo neuri jasa, pero que coño pasa, munipas de gau pasa. Irri fartxuta jator datoz eskeñaz bazka, hori badaien bazan aio betiko azak jan. Arrazista zikina, zu Ku Klux Gutan Klan, utzi bueltak emateari zirkuluan. Non izurritea, guan, ez jarri, inolako itxaropenik gugan. Navarreria edo zugarrondo plaza, eta berriz, los munipas de gau pasa. Ta kriston brasa, sugar masa, jadaz da itzala ematen duen zuaitzik, ta guzuetaz pasa. Kalera atera eta kriston neuri jasa, pero que coño pasa, munipas de gau pasa. Irri fartxuta jator datoz eskeñaz bazka, hori badaien bazan aio betiko azak jan. Arrazista zikina, zu Ku Klux Gutan Klan, utzi bueltak emateari zirkuluan. Non izurritea, guan, ez jarri, inolako itxaropenik gugan. Eguzkiak dizdira, Navarrerian gira eta birra da pulga zuriza, munipak hartu dira, gordezazu jasisa, zuzengo aztaintzina jarautan dago familia, monton edo gallego, trago bana, no hay movida, pianaia pianan diran bago, azku kale jiran, eta enparantza txisa, aintzinen bemitika, azken atabago, atea bruen irukira, urdin eta berdeak, soberan koloreak, klubeti pasa eta iturra marabidean, basoa ernetako, badia zutan ateratzen bitrago y no me comas el tarro, buruan zora bioa, selekzioa txernora, musikak inbertxotan tabarran berriz margotan, Mona Lisari oka, munipakate joka, demasiada policía, siempre diversión poca. Demasiada policía, siempre diversión poca. Demasiada policía, siempre diversión poca. Eta 2024ean, ez dakit, bigarren lana kaleratu zenuten, erabaki zenuten bigarren lan bat aterako zenutela. Ez dakit, lan kontzeptualagoa edo borobilago bat bezala aurkeztu zenuten, edo, bueno, horrela errango nuke. Ez dakit, ze desberdintasun dago aurreko lehenengo diskatik bigarren diskara? Niretzako soinua. Osa, urte horretan asko ikasi nuen. Orduan, ja, bigarren dizkan nik uste herramienta gehiago daudela, igual jendean maite du lehenengoa gehiago, baina ez dakit, kontzeptuala izan daiteke pixka luzeagoa da, badaukagu kolaborazio bat, zakit. Baita oso naturala izan zen baita kontua, baina bai gero igual diska guztia borobiltzea geratu zela, como, hostia, diska borobilagoa, zatika, ez dakit. Bai, eta gero ere, hau egin genuenean izan zen dena improvisatuta. Orduan, gero ere zuzenean defendatu dugu, hartu dugu nolabiteko urtebete pasada diska bat eta bestaren artean, gutxi gora bera ez, ze hau atera genuen apirilan eta hau nik uste urrengo ekaina partera. Orduan, imagino ere gauzak hobeto egiteko esperientzi puntu hori edo heldutasun hartu genuela. Igual ere hemena besteko modua zen, hostias, igual lotxatuagoa edo beldurarekin, eta igual hemen ja, pues bueno, urtebete era, venga, tira bota eta listo. Baina bai, eta gero nik uste ere,
Eman genizkionez lehen aipatu ditugun bideojoku antzeko bideoklip guzti horiek, bai hartu zuela ere, claro, orain musika YouTubeen adibidez kontsumitzen da bideoak badaude, bestela ez. Orduan nik uste hau ere dena bideoan aurkeztu genuenez, igual ere puntu horretan erdi borobilagoa, ez diska soinu bakarrik bezala, baizik eta proiektu bezala edo. Eta bueno, hurrengoa izan da la repera. 2008an Mixtape etorri da. Claro, 2008an, eske txakurdiro alde batetik dago, eta gero dago, pues, lehen nahi kontatu duen kontua, zera, Iturraman elkartzen gara asko, eta egin dugu Kriston Harremana Labaiako lagunekin, Iturramako rap talde bat, gu baino askoz gazteagoak, baino lehen momentutik eta, pues, Kriston Harremana izan dugula, eta, bueno, berez, niño espia dela Niko batekin, horazi ginen hola idazten momentuan abestiak eta bera horti datelako, igual pizka freestyletik gehiago, eta venga, pues egingo dugu orain abesti bat, eta hasi ginen, eta ostia, eratu ginen gu, como, jode, ze elegante dagoen hola egitea musika, ez? Bai, eta orduan hor sortu zen dinamika bat, Labaia eta Txakurdiroren artean, eta inguruan zeuden jendearekin, eta hasi ginen, Mixtapea ditzen dena, Espalan Klan, abestiak egiten eta botatzen, eta gero ja, pues, batean geniztuen 12-13 abesti, eta esan genuen, pues, egingo dugu disko batean sartu guztia, ze hor hartzen du, urte honetan, auzoan sortu den kontu guztia da dela, ez dakit, 25 pertsona abesten diska batean, nintzako da gozada batean. Bai, kontua hori, Kriston Filina hartu genuen Labaiako jendearekin, eta gero pues, tabernan dauden beste artistekin, hemengo guztia hori da, tabernako baten pedrada. 23 maixua beti. Hori da. Eta orduan, kantu, eske ez dakit nola izan zen dena, baina, bueno, Nikorekin sortu genuen kanta, baina gero ere zuzenekoak eman ditugu elkarrekin. Orduan, Txakurdilo eta Labaia elkarrekin jotzen dugunean, Espalan Klan gara. Eta egiten duguna, ez da igual normal egingo zen talde bat jo eta gero ez taldea, baizik eta dena uzartu eta pues, bi kantu. Orduan ikuste ere, hortik erdi sortu zela, edo harremana estutu zela, eta gerora kantak sortzen hasi ginen, igual ere normalean tabernan idatzi bai, baina besteren zuen jendea animatu zen egitera, eta azkenean hori, eske, diska honetan, Anderek esan bezala, ez dakit, 25 pertsona inguru gaude, orduan, izan da polita, da Kriston Pedrada ere, baina mixtape hau, eta gero berez, mixtape honetan bi mixtape daude, ze aurreko urtean gutxi gora bera, ez? Atera zen lehenengo tragoa, lehenengo 6 kantak, eta orain beste 6ak eta ja diska batean sartuta. Baina pedradita, bai, mixtapea. Espalan Klan. Bai, eta horren inguruan gero, ja, baukatzeko. Hori, unai lehen aipatu dut, ja esango dugu. Hau sortu zen Espalan Klan, Labaia Txakurdilo, eta lehenengo abestian gauden hori, unai biok eta Niko. Eta ja hor momentu horretan egin genuen abestia eta sortu zen ideia hori egiteko beste diska bat elkarrekin 3ak. Eta, ez dakigu noiz aterako den, baina, bueno, badaukagu ja diska hori, 6 abesti osatuko diska, eta pues ez dakit urrengo hilabetean, o hilabetetan, o 3 hilabetetan, ez pentsatzen dugunean pizka nola guztia, baina musika izan badugu ja. Bai, hori, esan bezala, Euskal Herriko zehazkan egon ginen Izaka Ondoako Ardana zen, eta asteburu polit eta magiko batean diska ekoiztu genuen. Orain musika badago, ez dakigu nola aurkeztuko dugun edo zer egingo dugun. Atera bai, baina ez dakigu fisikoan, bakarrik igoko dugun rollo internetera edo zer. Baina, bueno, badugu irukia diska, hori. Printzipioz dena zelatarirekin, eta gero aparte ere badaude beste sorpresatxo batzuk hortikan. Orduan, behintzat aurten ere aterako dugu hori. Ez dakigu hori esan bezala noiz, baina aterako da, hemendik gutxira. Eta espero dugu ere Txakurdiloren 3. Bai, behin hau iztean, ja, sartuko gara nik uste. Osa, behintzat nik uste gogoa ditugula egiteko zeu zer ez. Hori, bai, osa nahi du gogoa ditugula Txakurdiloren beste lan bat egiteko, eta hori, pues igual askoz pentsatuagoa, eta ja, pues gure DJ Rusoa ekoizpenetan sartzea, beste era batez sortzea diska, ez dakit. Ez dakit, zen gertatuko den, bate daki. Aterako da. Zuen izena bilatzerakoan ere, hor agertzen dela ere txandalari. Bai. Konexio kuriosoa eta, pues hori. Uste, atortxuko esan ziotela barniz taldeari, agur bat emendik,
abesti bat egiteko txanden kontuarekin atortxurako, eta karo, barnezekoa idatzi eta baino musikarik ez dut egiten. Osa, haiek edo hartzituzte basak internetetik, deitu ziaten, en plan, nahi duzu egingo dugu zerbait? Eta elkartu ginen hementxe bertan. Bueno, jo que se, pedrada eta pues, izan zen niretzako politaz elkartzea beste talde batekin, hola, Iruñekoa, baita euskara jorratzen dute, baita umorea oso ongi jorratzen dute. Eta, joder, ostia, konexio polita sortu da, ez daki gerora ze gertatuko den, baina, ostia, oso tipo artista dira, eke haukate kriston burua, txabal. Zuen musika soinuaz arago doa, irudiak, bideoklipa, jarrera, nola lantzen dituzue dimentsio bisualak? Lantzen ditugu, dimentsio bisualak? Nola lantzen ditugu, movida horiek, bueno, bigarren diska honetatik egin genituenak, hori esan bezala, Eneko eta Aialaren laguntzarekin egin genituen, ze bestela ez genuen nola egin, ze guk ez dakigu. Gero, aurreko bideoklipak begi bat zabalekin grabatu genituen, baina hori hor pedrada gurea zen, bagenekien gutxu grabera zen nahi genuen eta nola. Eta gero, diseinu guztiak, aipatu duguna, edo egin ditu atxabitxik, edo playa honak, edo nik ere bat emate egin dut, edo bestela distopiak. Osea, irudiarekiko gara pizka bat zeta. Ez? Zeta zen ez egin zu? Ez dakigu egiten. Osea, guk pertsonalki ez dakigu egiten. Osea, Ander musika bai, baina gero hau, pues, diseinuaren munduan edo gehien bat bideoen munduan, ez gara ibili inoiz. Bueno, igual bai, ez? Bueno, nik ez dakit. Bueno, azkenean bakotxak bere era, ez? Batzuk musika. Osa, guk egin ditzakegu bideoa, baina, osea, nik egin ditzaket, premiere eta hori erakitzen, baina ez dakit, osea, jode, badago jendea kriston talentoarekin gauza politak egiten, ez, eta ea horretan sartzen gane baita, ze asko kostatzen zaigu bideen kontua, osea, badakigu oso garrantzitsua dela, baina eskegu ez gara aro honetakoak nik uste musika munduan, ez? Ez, akaso hemen atzean errango dugu jendea dagoela, eta norbaitek errandu ez, kamera bat erosi nahi duela, eta igual akaso, hor duzu igual orain apostua, ez? Baina, claro, bideoklipak atxetik geratzen dira oso raro, zebera dago pintxatzen. Baina bai, hor badugu ere leio bat zabalik, Pablo? Zein da zuen jarrera sistemarekiko edo gaur egungo gizartearen erritmo frenetiko arekiko? Aspertzen gaitu asko. Aspertu eta nekatzen gaitu ni behintzat. Bueno, Ander ira joan da bizitzera? Bai, esan azken aldian kriston pedalokat buruan, zera mugikorren kontuarekin eta kagu sartuta barruraino, orain dena urte batzuk, gure gorasoek oraindik ez zekiten erabiltzen eta bilatzen ziguten gorin, en plan, ez da izen gantxauz, eta orain bilatzen ditu nire gurasoet, eta zen, tu, zertan zabiltzate mugikorrarekin. Eta da hori, kontsumitu, erazkar batean guztia, horregatik eskegu ez gara horrela, gu ezin dezakegu musika horrela egin, ez garelako horrela, pues egin dezakegu, ez erritmo hori. A ber, baina azkenean bizi gara sistema kapitalista batetan kontsumismoa dela bere ardatza eta kontsumitu behar dugu, eta ordan daukat estimulu josi eta buru guztia, erosi, pues, aspergarria. Bai, gurpilan gaude, baina gurpilan egoteak mareatzen du. Eta sold out en momentu honetan, zer duzu errateko ni buruz? Ez que, a ver, igual nire iritzia. Soldauta? Nire iritzia, ez? Baina nik uste musika mundua azken 15 urtetan, eta Euskal Herri, igual kanpoan baita izan da horrela, baina Euskal Herrian asko aldatu egin da, eta hori, pues, pandemia iritsi zen, eta batean, pandemiatik aurrera, bakarrik kontzertua zitzeketen, zera, ototeme, osala, aretoren batean. Zentra, berdin zaitzen, aretotan, ez? Eta hori, pues, normaltasuna itzultzea, baina jendea, venga, aretora, eta normalizutu zauik, eta gu, eske, etortzen gara justo kontrako mundutik, errotik, kaleko musikatik, eta orduan, pues, musikaren merkantilizazio hori, niri lotxagarra irutzen zai, baina eske, ikusi orain bina roken kontuarekin, osea, ze pasatzen da, orain artekoak, motatzen zutenerak zer ziren, ezakit. Oso jende jatorra eta ona eta bere langila ez, orain dela 15 urte dakigula Biñarro dela puta mierda bat, eta langila beti daudela esplotatutak, eta badakigu zer den, orduan orain, eske Israele, baina, tio, ni
pereza pila ematen dit musika estenak, eta egia esan, Euskal Herrian bai daudela denetarik, eta denetarik egon behar da, baino bai, oihartzun beti izan den moduan, ez? Oihartzun gehien dituzten taldeak, pues hartzen dituzten irakutsu batzu, ni ez dituta da bat ere maite. Soldatare mierda bat da, puto. Osea, gainera, ez dakit zer egingo duan, datorren astean, nola jakiko dut zer egingo duan, datorren urteko azaroan. Orduan, claro, hartzen duzu sarrera, ez galtzearren, baina gero, eske zure bizitza alda daiteke. Igual dokat kriston kanzerratan nago hospitalan, jo kese. Orduan da, pues, kapitalismoa, da saltzea gaitik, orduan, txiko, egin gauzak beste modu batez, iragarri denborarekin jendea joan ahal izateko, baina ez du zertan beharrik hemendik urte eta erdira kontzertu bat beken. Pues, txiko, egin 10 kontzertu txiki, hemendik urte betera, eta listo. Ez dakit. Osea, da saldu nahi izatea, eta da, ez da soldauta, da soldata. Hori da movida. Ba, eta eski gainera soldautaren kontu horrekin, osea, jakina da, askok trampeatzen dutela hori, eta gezurra egite dute soldaut, eta ez dute soldaut egin, igual 300 gonbidapen eman dituzte, eta bai soldaut, karo, 500 ziren, eta 300 oparitu dituzu, ba soldaut, obviamente. Osea, esan nahi dut, dela pizka bat hori, pues, esan duzuna, ez bizitzen dugun sistema honetan, konsumismo, ez dakitze, pues da, rekompensa, no, soldaut, etorri, soldaut. Askotan ere, biltzen da, aitzaki bezala. Soldaut. Sarrerari gabe geratu zara, baina, magikoki, datorren astean, zabalduko ditugu beste 5.000 sarrera. Ahí va la virgen, beste 5.000 pavo, edo 5 bider amar, pues, diru asko. Amar. Pero eta 1.000, bueno, diru asko. Orduan, askotan da itzakia. Eta gero aparte, eske, askotan ere, kontzertuaren eguna etxerakoan, beti daude sarrerak, jendeak saltzen ditu, baina normal, jendeak daukalako bizitza, pues igual hilda bere amona, egun horretan, eta ezin daiteke joan, jazta. Orduan, esan bezala da, lehen aipatu duguna da sistema, eta hortik ezin gaitezke pasa. Bueno, pasa, barruan bizi gara, baina atrebarko gara. Que no mola. Ezagit, zuegin ezketan urteak dara matzazuen musika mundu honetan, ez dakit ikusi duzuen aldaketarik Nafarroko eta Iruñako musika estenan urte hauetan. Zerekiko? Ba, ez, musikarekiko. Ez dakit, bai, ez dakit ez? Bai, nitxarrerako lehen aipatu dudan moduan. Nik uste lehen zegoela elkartasun handiagoa talden artean, jende guztia duten zen kontzertua da bestera, zeuden espazio gehiago, jendeak musika ikasten zuen hori pasio bat bezala eta ez dirua lortzeko modu bat bezala. Orduan, nik uste aldatu dela txarrerako. Orain dela 6 urte izan zela nola loraldi itzel bat Nafarroan kriston talde pila atera ziren, oihartzun handia zutenak, era modu konkretu batean mugitzen zirena musikan, baina nik uste orain pixkat bera ginduela berrizetan, orain jende guztia saltzeko intentzioa dauka, diru ateratzeko musikarekin, eta ezakit egin nahi duzu abesti bat gaur, eta bihar bizi musika, horrela ez da bizitza. Nik horregatik gaitu dut, zerekiko, estiloekiko, igual bai, estilo kriston gehiago daudela orain, edo behintzat lehen ere egongo ziren, baina beste plano batean orain denak mailaren gainean daude, baina bestetik Ander esan duenarekin guztizadoz ere. Osea, lehen bagen euskan kontzertuak egiteko aukerak, naiz eta sistemaren barruan egon, behintzat beste ate batzuetatik pasata. Baina orain, saletan egon bazara, dirua, gero aparte hori jendeak ere ez dakit zer duen buruan, orduan, estiloekiko eta guai, bizirik dago eta kriston badago mugimendua, baina bestetik ez dut ulertzen produktu bezala. Orduan, jendeak produktu bezala ulertzen duen horretan, horrek pereza ematen dit, horrek guai. Elkarrezketa hauetetan, badago gai bat bukaera normalean ateratzen dena, edo, nik ere ateratzen dudalakoz, eta denek berdin bukatzen dute erraten, eta ez, gaur egun hemen gehien bat, Iruñerrian, ez dagoela non jo, ez baduzu sala bat alkilatzen. Bai, orain arte ganukan burlatago gaztetxea, batzela kriston espazioa olakoak egiteko, orain dela urte batzuk izan zen Rotxapean, baina hori izan dute, orain dela 20 urte egin zitezken kontzertuak, toki askotan, jendea bat zuen prestutasuna. Inkluso kalean. Orain, esket tabernetan egitea baita, Aldezarrako tabernen atzetik izan dira baita kontzertuak antolatzeagatik, orduan, egin behar dugu hori, profesionalizatu guztiok, eta areto batetik pasa, diskografita batetan sartu, manaierra, produkzioa, ez dakiz, porkulo hartzea guztia. Barkatu. Galdu naiz. Ez dagoela ez gaur egun areto bat, ez? Igual, eta denak erratzen zuten horren falta zerbait esumatzen zutela laguntza nolako bat ez ekonomikoa ez, baizik eta
Ez, baina kontzertuak emateko leku bat, edo Bai. behintzat, Baina eske Ez dut ez antolatzeko dirua- modua aldatu da ere asko. Osea, lehen asambladetan gauzak egiten ziren, orain badago inolako asambladarik nonbait. Orduan, claro, lehen guk genuzkan gure espazio propioak, nun guk gure eskaintza kulturala edo dena delakoa egiten genuen. Orain hori ez dagoen bitartean, arazoa zer da, ez dagoela edo guk gure jokaera. Claro, azkenean, guztiok begiratzen badiogu a nuestro ojo y ombligo, eske horrela ez dago zer sortzerik. Orduan, claro, tabernak ere badaude, baina handerek esan duena, tabernen askoren gainean ere jasarpena dago, orduan. Igual kontzertu bat egitea, gero jasotzeko ez dakiz zeizun, ez dizun merezi. Gero ere lehen kalean jotzen genuen, Iruñan egon zen, Iruñan Folkoko Rock. Orduan, beste egunean Iturraman egitzen kontzertu bat kalean, baimenarekin, kapitalista, gero soldauta zegoen, guztionen inguruan, eta badirudi dela hori, itzuli da txekopunka, ez da itzuli txekopunka da pintxa, elektrizitatea, etorri eta Eta gero, munipak etortzen direnean, egin pantalla, eraman gauzak, eta etorriko dira izunak, edo ez. Baina hori galdu da. Orduan, claro, ez dago tokirik, baina aldi berean, jo nahi dugu, sarrera kobratu, gero aparte, claro, nik jo nahi dut, baina eski jo nahi dut etxera 1000 eurorekin, pues, dena ezin daiteke bizitza honetan. Eta aparte hori, tokirik ez dago, guk tokirik ez dugulako sortu nahi. Hori da, eta esan nahi nuena zen, altruismoa modan ez dagoelako. Orduan, karo, bez hori, lehen auzo guztietan bazauden gaztasamblak, ez dut esaten orain ez daudenik, baino, bai bazegoela programazio, ez dakit, igual da nire, sartu garela eta ez dugula ikusten. Baita, baino, bai lehen zela hori kontzeptua, igual aldezarra ego, kontzertu bat kalean, eta San Ferminetan ikusi dugu, ez dakit, orain pizka bat berri zudaletxe aldatu denez, nik uste traba gutxea gongo direla, baino, ostia, esan nahi dut, inoiz pentsatzen genuen olako udaletxerik izango genuela Iruñan, eta ez dakit, baina nik uste errestasun handiak ez daudela baita. Da gozada bat, ze oraingo udalarekin heltzen dira izunak ere euskeraz. Hori esan nahi zen, ez? Bai, hori esan nahi zen. Kontua da hori, gu etortzen gara autogestioaren mundutik, orduan. Azteko, gu ere autokoizteko edo autogestionatzeko gai ez bagara, nola egongo da inor esaten dizuna, tori hau egin hemen nahi duzuna, ez? Baina eske, indarrik ez dugun bitartean ezin dezakegu ez egin. Baina indarra izan nahi dugu, eske hori ere dago arazoa. Osea, igual sartu gara eta justo ni mundu horretatik kanpo bizi naiz eta orain dago. Baina lehen nik uste asamblearismoa zegoela gehiago, incluso txandetan. Lehen edo zen gauzarako txanda bat egin bar zen, betetzen ziren txandak. Orain ja, pues beste puntu batean daude. Eta pena bat, baina aldatuko da. Abestiak eta guzti egin behar dira jendeak txandak hartzeko, ez dakit funtzionatuko duen, ez? Baina, asko aldatu da panorama, asko aldatu da, nintza da hori altruismoa, ez? Jendeak berea ematea, zer espero gabe. Eta hori, gaur egun oso zaila da. Bai ez, eta kaso ere, saltzen ari garen zerbait da, eta heldu diren generazioak ere hori ikasten ari dira, eta... Nik ez dute esaten nahien errua denik, ez. Normalean... Denen errua dela erango nuke, baina ere hor dago gauza, gaur egun ere heldu diren generazioak zerbait egin eta segidan zerbait izan nahi dutela. Claro, rekompensa nola etzena hori... Nik zerbait sortu eta zerbait izan nahi dut, eta nahi dut ez dakin horrek deitzea, eta nik uste horretan bukatzen ari garela, eta pena bat da zen, nik ez dut erango, nago kamararen aurrean, eta ez dakite nor nahi zen, baina, bueno, ez dituztela 30 urte ditut, eta ikusi dut kalean taldeak jotzen, eta bertze musika estilo batetik nator, eta bertze ikuspuntu batetikan, baina uste dut gaur egun, bertzea gauza bat saltzen ari garela, eta uste dut hori nonbait... Pentsa kaleko musika zigortuta izan dela azken urteetan, ezin zuten ez da txaranga jo alde zarrean, kale jirak, ez dakit, baina esan edo nietzako musika da kalea, hori da ez, herrikoia, herritik eta herriarentzat egina, eta orduan, pues, ez dakit, bihurtzea produktu bat bezala, ez unek esan den moduan ez, nietzako, ni ez naiz musikan, ongi sentitzen horrelako ikuspuntuarekin, ez dakit. De hecho, aurreko urtean kalean jo genuen San Ferminetan, eta egon zen guai. Ez zen entzuten, baina aktitud! Eta gero hori egin batean ikuste berreskuratu behar dela kalea. Baina produktu batek ez du inoiz kalea izango. Eta gero, bizi garen mundu honetan, laika nahi baduzu atera eta 2 minutura, erez.
Ze, igual ateratzen duzu diska bat, eta hemendik 5 urtera, la virgen. Aurreratua zinen zure garaietara. Ezin daiteke momentuan soldata oraintzen dizute hilabetero. Ez momenturo, orduan, egin gauzak lasai. Eta gehien bat egin zuretzat. Ez egin inori gustoko izateko. Ze, bestela ez duzu lortuko. Bueno, edo lortu ezkero. Gaina, izan fidela zurekiko, listo. Bueno, bukatzeko edo, bautelako zorbertze bat. Mezu bat eskatzen ari naiz musikariei, zerbait berria edo 5-6 urteko neskamutiko talde kuadrilla bati, honetan hasi nahi dutena, eta nondik hasi? Jode, pues niretzako garrantzitsuena da grina, gogoa izatea musika egiteko, eta gauzak zuk nahi duzulako. Osea, zu nahi duzulako musika hori egin. Ez, eske egin behar dut musika hau, ze justo talde hauek orain daute kriston hori hartu behar dut. Osea, igual bai influentzia hori egongo dela, ez, ostia, gustatzen den egin zeo zer antzekoa, baino ez pentsatu favorez diruan musika egiterako orduan. Osea, dirua etorri behar baldin ba, etorriko da, edo ez batek daki, baino ez pentsatu, jode, diruan musika egiterako orduan. Pues, eta gehien bat hori, disfrutatu prozesuaz, disfrutatu egiteaz. Egizu nahi duzuna, muga zuk duzu, ez du beste inor, ez dizu jarriko muga, osea, berdin zait, estiloan, hizkuntzan, kantu bat, eske estribilloa izan behar du, estrukturan, ez, mugak jartituzuzuk. Egin nahi duzuna, baina egin bihotzez. Eta horrekin nik uste, ez da, listo. Eta disfrutatu, koño, bidean, bidea polita. Ez dakit zerbait geratu zaizuen erran nahi duzuena, zerbait geratu zaigun ez duguna hitz egin? Ez, mila esker Salva telebistari. Elkarrizketa honengatik eta baita, pues hori, Nafarroan euskararen afera honetan ez egiten duzuten lanagatik, euskarak behar du laguntza eta Nafarroan toki guztitatik eta pues horretan zabiltzatea, así que primera. Bai, hori besterik gabe esker mila eta animatu euskaraz idatzi, musika egitera eta entzun, txakurrilo eta mistapea. Amaitzeko osatu esaldi hau. Pensaba kantu bat eta kontzertu bat. Nintzen jako jonau. Bueno, burlata eta... Txakurrilo ez da ohiko talde bai baizik eta. Txakurra eta krokodiloaren arteko talka. Bella muchacha de arte, bella muchacha de arte, bella muchacha de arte, bella muchacha de arte. Rey Misterio, se ha sabido. Rey Misterio, se ha sabido. En un Twitter yo he leído. Se conoce muy camino. Tú no eres lo que he oído. Rey Misterio, se ha sabido. En un Twitter yo he leído. Se conoce muy camino. Tú no eres lo que he oído. De qué negro oscuro nido, de qué mierda has salido. Bella muchacha de Texas. Te lo dijo un pajarico, te lo dijo Pío Pío. ¿Por qué te vas y me vexas? Me parece divertido, contigo lo paso chido. A buena hora has venido, ¿dónde te habías metido? Bella muchacha de arte, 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 bella muchacha de arte. Venga, ¿cuántos años me echas? Te he mentido, me echas. Corazón no tiene flechas, son canciones, frases hechas. ¿De qué negro oscuro nido, de qué mierda has salido? Bella muchacha de Texas. Te lo dijo un pajarico, te lo dijo Pío Pío. ¿Por qué te vas y me vexas? Bella muchacha de arte, bella muchacha de arte, bella muchacha de arte, bella muchacha de arte, bella muchacha de arte. Tiempos de droga son las fechas. La harán en la luz a la esquina acecha. Saca la caca de tu alma maltrecha. Todo lo aprendido borra y desecha. Tiempos de trola son las fechas. La era de la luz a la esquina acecha. Saca tu maldita caca de tu alma maltrecha. Todo lo aprendido borra y desecha. Chasquido. ¿De qué negro oscuro nido, de qué mierda has salido? Silbido.
muchacha de este que quiero, muchacha de este que quiero. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.